Gariri. Miarik esan du, ez, itzaldia baino lehen, olako plaza bat nola altxa, ez, etzekiela, eta zailagoa da oraindik, ola altxa eta gero, ona ateratzea, beraz, eskarrik asko, baina zaila jarri jazu. Ez dauka zalantzarik, ala ere, bere buruaz barre egiteko gai den mugimendu politiko batek, eta gaur erakutsi dugu, badakigula, bere buruari jartzen dizkion helburu guztiak beteko dituela, beraz, nik uste pozik egoteko moduan gaudela. Pozik egoteko moduan gaude ere, beste bi arrazoien gatik. Gaur, lehenengo aldiz, plaza hutsan, laureun ego kopuru hori gainditu degulako, eta aiora ere, ba, gure arduradun feminista oso pozik dago, eta esan dit, esateko, parte hartzean emakumeen presentzia 146koa izan dela, ia erdia, eta bueno, beraz, bidea egiten ari garela ere. Bueno, plaza hutsa izteko, lagurre ingoet, benetan, lau ideia zuekin partekatu nahiko nituzke. Lehenengo ideia, une politiko berezi batean aurkitzen da gure herria, edo aurkitzen gara. Eta uste du gainera, askapen prozesuaren ikuspegitik, urrats erabakiorrak emateko moduan gaudela. Eta gainera, urrats erabakiorrak emateko moduan gaudela Euskal Herri osoan, 7 lurraldeetan. Ego Euskal Herriari dagokionez, Estatu Espainiarran iriki den legegintzaldian, agendaren erdigunean egongo da nazio auziaren eztabaida, eta horrela, aukerak irikiko dira, nazio aitortzan, burujabetza maila handiagoan eta euskal lurraldeen artikulazioan urrats berriak egiteko. Eta Ipar Euskal Herrian ere beste hainbeste, mugimendu abertzalea aspaldidik ari da etapa instituzional berri baten beharra dagoela planteatzen eta duela gutxi ere Jarrena Etxegarai Euskal Herri Elkargoko lehendakariak ere nolabait Herri Elkargotik haragoko instituzio bateruntz joatearen beharra ere proposatu du, ez? Beraz, une oso politiko berezi batean aurkitzen gara, eta gure ustez ambizioz jokatzeko garaia da, ez? Euskal Errepublikaren bidean, gure gailurrera bidean, nolabait, kanpamendu basea gorago jartzeko garaia da. Bigarren ideia, ziklo politiko berri baten atarian gaude. Eta hau, ez da bat batean suertatu, ez dagoen batetik bestera suertatu, guk, eta gu bezala hemen ez dauden beste hainbatek egindako lanari esker izan da, eta beraz zorionak guztioi. Ziklo politiko berri baten atarian gaudela diogunean, arrazoi askogatik esan dezakegu hori, baina gure ustez badira hiru arrazoi edo hiru prozesu sakonekoa dienak eta gure ustez azpimarra merezi dutenak, ez? Lehenengoa da, orain arte, herri honetan, hegemonikoak izan diren proiektu politikoak, EAJ-az ari naiz Euskal Autonomia Erkidegoan eta UPN-ez Nafarroa Garaian, gainbehera edo krisi prozesuetan sartuta daudela. Herri honek, garai honetan dituen erronkei loturik, lait, proposamenik gabe daude, eta ondorioz, geroz eta gaitasun gutxiago dute, herritarren nahi eta beharrei erantzuteko. Horren ondorioa da, esaterako, UPN-eren kasuan, Javier Espartzak, orain gutxui, nolabait, alderdiaren buruzagitza usteko hartu duen erabakia, ez? Nolabait, ez delako gai, alderdiak bizi duen krisiari buelta emateko, ez? Eta EAJ-aren kasuan, ikusten dugu alderdi bat, nora ezean, desordenean dagoen alderdi bat, ez? Egunero, euren bozera maileak, euren artean eztabaidan, euren artean eztabaida publikoan, eta elkar kontraesanen nola ari diren, izan Osakidetzagatik, edo izan Guggenheimagatik. Bada, bigarren prozesu bat, guretzako garrantzitsua dena. Eta hori da, ezker independentismoaren sakontzea eta errotzea. Ezker independentismoa, geroz eta zabalpen zabalagoa duen mugimendu politiko da. Eta gure ustez gainera ez da hauteskunde emaitza soilengatik, baizik eta herritarren artean ezker independentismoaren proiektu politikoak geroz eta atxikimendu zabalagoa duelako. Eta hau ere, Euskal Herriko 7 herrialdetan ematen den zerbait da, eta gainera
nahiko modu homogeneoan. Eta bada hirugarren arrazoi bat eta gaur goizean zehar ere askotan aipatu izan duguna. Eta hori da aldaketaren aldeko herri gogoa oso bizi eta oso sendo ikusten dugula Euskal Herrian. Eta horren adibide da igaro berri den udazkena. Miarik ere aipatu ditu hainbat adibide, ez? Osasun publikoaren defentsan, euskararen kontrako erasoen aurrean, Palestinar herriaren eskubideen defentsan, zaintza eskubide kolektiboaren alde, eta Euskal Herria nazioa denaren aldarrikapenaren bueltan, milaka eta milaka pertsona atera dira kalera herri honetan. Eta horrek ez dauka preziorik. Hirugarren ideia, aldaketa politiko horretan sakontzea, eta aldaketa hori ahalbeste errotzea da gure misio nagusia, gure egiteko nagusia. Arriskua egon badagoelako aldaketa hori termino azalekoetara edo termino ia kosmetikoetara mugatzekoa. Eta guk uste dugu gertatzen ari den aldaketa eta guk eragin behar dugun aldaketa askoz ere sakonagoa dela eta askoz ere lotuagoa dagoela herritarren balio eta printzipioak aldatzearekin. Ikusten dugulako herrigogo handi bat. Herrigintza praktika oso zabal bat, hainbat borroka eta aldarri uztartzen dituena eta pixkanaka esan bezala ari dena lortzen herri honetan sakonekoa eta errokoa den aldaketa bat eragiten. Hemen eten bat egingoet eta ariketa bat proposatu nahi dizuet. Azken garai, azkeneko egun hauetan, hainbat elkarrizketetan gaetu izan didate zer den herrigintza. Eta, bueno, nola ala saiatu nahi zerantzuten, edo erantzun, nola baiteko erantzunak eman ditut, baina proposatu nahi zuen ariketa beste bat da, eta ariketa hori da, galdetu nahi dizuet, zein den zuen ustez, astero-astero egiten duzuen herrigintza praktika bat. Ez? Gutako bakoitzak astez-aste edo astero egiten duen herrigintza praktika bat. Esan du milarik igeldoko naiz, eta nire kasuan, adibide bakarriko dizuet, zuek bakoitzak erantzun bat izango du, Igeldon, niretzako praktika horietako bat da, Igeldon, astero-astero, irikiden herri kooperatiban erosketak egitea herrigintza da. Bertako produktua sustatzea eta bertako produktuak auspotzea. Baina hortik garatago, gure ustez, herrigintza baditu bi misio nagusi fase politiko honetan. Lehenengoa da, herritarren balio eta printzipioak eraldatzeko tresna izatea. Nolabait, mundu ikuskera berri bat eraikitzeko tresna izatea. Geroz eta jendarte berdintzaleago izateko tresna izatea. Eta badu, bigarren misio bat ere. Askotan hitz egiten da, geroz eta jendarte individualistago batzutan bizi garela. Eta herrigintzak zentzuetan badu bigarren funtzio bat. Eta hori da, komunitatea indartzea. Komunitatea egitea eta batez ere, komunitate hori herri proiektu batekin lotzea. Garai individualista hauetan, badirudienean normanakoa dela bizitzaren neurria, ezinbestekoa delako komunitateak eraikitzea. Gure ustez izatekotan bizitzaren neurria, gizakiaren neurria, komunitatea delako. Eta gure herrian, Euskal Herrian, komunitate hori herria da, nazioa da. Laugarren eta azken ideia. Herritarro gara aldaketaren motorra. Herritarro gabe ez dago aldaketa posiblerik, ez dago herririk eta ez dago herri proiekturik. Herritarrok eraldaketarako bidera hartuko badugu, herrigintzara lotuko bagara, aldaketak posible direla sinisten dugulako izango da. Eta guretzako horretarako hiru gauza gutxienez behar dira. Behar dugu proiektu eta egitasmo zehatzak martxan jartzea. Herri eraikuntza nazional eta eraldatzailerako ezker independentismoaren konpromisoak zehazteko garaia da. Herritarrak aktibatuz herria egitekoa eta herriak eginez herritarrak aktibatzekoa. Eta horretarako funtsezkoa da praktika eta funtsezkoa da egitasmo zehatzak martxan jartzea. Energia komunitateak, jai herrikoiak, talde feministak edo beste eskala batean Euskal Herria zuzenean bezalako ekimenak edo derrigora Euskal Herri osoan zehar zabaltzea. Bigarrenik, behar dugu 20-30 urteko perspektiban non egon nahi dugun irudikatzea. Baditugu, askotan esan dugu, baditugu herri gisako eta garaiari loturiko hainbat erronka. 20-30 urteko perspektiban, hortzimuga argiak izan, eta herri gisa egin beharreko transformazioa handiak martxan jartzea eskatuko dutenak. Ez hasiko horietariko bakoitza horren aipatzen, ze goizean zehar aipatu ditugu. Baina ideia bat azpimarratu nahiko nuke.
Eta ideia hori da, ari garela. Ari garela, 21. mendeko ezkerra abertzalearen oinarri simboliko eta programatikoak eraberritzen. Ari gara, azken urtetan, euskeran eta hezkuntzan. Eta ari gara, gaur erakutsi dugun bezala, jatorri eta kulturan iztasunean, orain ikusi berri dugun bezala, euskal sozialismoaren oinarriak definituz. Ari gara, 21. mendeko ezkerra abertzalea eraikitzen. Eta hirugarrenik, behar dugu utopia eta esperantzara lotu. Orain gutxi, Jurgi Ekizak Gulis Drummondeko abeslariak zioen, euskal jendartean oro har utopia falta zela. Eta gu oso ados gaude. Jorge Alemanek dio eskuin muturra eragile bat bainoago agenda bat dela. Eta uste dut agenda horrek besteak beste horixe duela helburutzat. Esperantzari, utopiari ate guztiak iztea, margenik ez uztea. Planteatzea nolabait distopia dela aukera bakarra. Eta horretan ari dira, Milei Argentinan, Trump Estatu Batuetan, Le Pen Frantziar Estatuan, eta Baskal Espainiar Estatuan. Eta gu, Euskal Herrian aldiz, uste dut beste zerbait egin daian ari garela. Eta zentzu horretan, orain gutxi, Bizkaiko txapelketa, Bertsolari txapelketa irabazi berritan, Nerea Ibarzabalek hala kantatu zuen. Badirudi kontrastean, argizpi bat desastrean, dena izozten dela herri bat kantuan astean. Eta iradokitzaia iruditu zitzaidan. Mundu autoritario eta distopiko honen aurrean, nolabait Euskal Herria esperantzari eta utopiari kantatzen dion herria dela iradokila izamalu bezala. Ez Euskal Herrian dena eginda dagoelako, baina bai Euskal Herrian posible delako. Zalantzari gabe Euskal Herrian ere, aipatu duan eskuin muturaren agendak badu sarbidea. Ikusi dugu, orain gutxi Bilbon esaterako gazte batek jasan duen eraso homofoborekin, edo ikusten dugu gure inguruan geroztaz sarbidea handiagoa duten diskurso xenofoboekin. Baina Euskal Herrian distopiatik urruntzera, urruntzeko borrokatik baino gertuago gaude utopiara garamatzan bidetik. Eta igaro berri den udazkena horren adibide da. Beraz, behar ditugu proiektu zehatzak martxan jarri herrigintzatik, behar dugu Euskal Herria 20-30 urteko ikusmiran marraztu eta bereziki behar dugu esperantzara eta utopia lotu. Bukatzeko eta esan dudan guztia borobiltzen dutelakoan, bi poema zati ekarri ditut. Lehenengoa, Itziar Ugarteren Egun Txikien Aroa poematik hartua da. Eta horrela dio. Urtemugekin betetzen ditugu egun berrien azalak. Eta hiei esker ikasten dut ostera, garai hau ez dela beti izan zitekeena. Itziar Ugarteren hitzei gehituz, edo gureak gehituz, guk ere aspaldi ikasi genuen izan daitekeenaren ametxean sinisten. Aspaldi ikasi genuen ez dagoela ezer ederragorik izan daitekeen alde borrokatzea baino. Elkarrekin izan daitekeenaren alde borrokatzea baino. Ari gara izan daitekeen Euskal Herria hori eraikitzen. Bigarrena, Mikel Sotoren Lipauto poematik hartua da. Eta horrela dio. Orain, ekidin ezin dezakezuen zerbait gara. Bai, denbora gehiago edo gutxiago beharko da. Baina nahi ez badute ere, dagoeneko ekidin ezin dezaketen zerbait gara. Dagoeneko herri honetan aldaketa ekidin ezina da. Eta aldaketa horrek ezker independentismoaren izena bizenak eta usaina ditu. Orain, ekidin ezin dezakezuen zerbait gara. Gora Euskal Herria askatuta! Gora Herria! Munduak birak adarrai, grafikak zepak biderkagai, gutunaren sua, polo urtua, itxaso mutua, baina zer da mugi...